Igorreko eskolan 10 bat urte daroguz konposta egiten. Guk hasiera baten eduki ginduzen helburuak, batez bezan eredu hau posible zala, hondakin organikoak beste erabaten tratetako orduen erakutsi nahi genduen hori eredu hau posible zala. Eta heldu ginen momentu konkretu baten jantokian sortzen zen hondakin organiko guztie konpost bihurtzera heldu ginen. Orduen, hemen Igorreko eskolan egunero sortzen diren bataz beste 75 kiloak, horrek urtean zehar bihurtzen dire 14 bat tona, eta 14 tona horiek guk hemen gure konpostagailuen bitartez konpost bihurtzen dugu. Egunero 5. eta 6. mailako ikasleak borondatez aurretik aurkeztu direnak, laguntzaile moduen etortzen dire, badoaz jantokiko hondakinek ekarten, eta laguntzaile moduan konposta txandak egiten deuri astero. Ikusten dozuenez hemen, poltsa organikoak erabiltzen doguz, baina gero poltsak ez doguz hemen botaten zergaitik. Guk erabiltzen dugun oxigenazio prozesue manuala dalako, eskuzkoa dalako, eta orduen plastikoak edo poltsak engantxe biren jakuz. Eta egunero, itxi hemen, bota hemen. Egunero naztu behar danez, poltsak batu iten jakuz da ez tozku izten oxigenatzen. Orduen poltsa hauek, organikoak diren poltsa hauek, gero kanpoan dagoen edukiontzi marroira botatzen dugu. Eta honek badoaz ja Arratiko konpostagailure edo Bizkaiko konpostagunera edo analakora. Bale? Guk hemen poltsakaz, egiten dugune da ekarri eta batu hemen. Eta hondakine bakarrik. Hurrengo pausoa hemen sortutako edo ekarritako hondakin organikoari nazten dotxegu bota barrure zuzenean. Poda trituratua, bai? Bale, lasai. Egunero nazten dugu eta ziurtatu behar dugu ondo naztuta gratutea, bai? Eta hau da gure eguneroko lana. Gero ja, oxigenazioa eta uzketa prozesua edo ustutzen dugu behar dugun heinean. Hemen dekogu 6 konpostagailu handi eta 3 txiki hauak. Bakotxak aste terdien edo betetan dugu, bakotxa. Orduen bota izu 12, 13, 14 astetan ja lehenengo hautsitu ingo dugule, barriro betetan azteko. Ikusten badugu konposta ondino fresko dagoela edo, kajoi marroira eraten dugu, han izten dugu tarte baten, eta handik 2-3 azetara, lora landara zuaitz edo horture eraten dugu. Eta hori da guk hemen 10 urte egiten darogun lana, ezta?